Segaitxik antolatu dauen lorezkaintza hau, ez? Alde batetik esan bidana da, Hugo Chávezek lotura ez du eukela Simón Bolivarrekin, askatzaile referentzia hori, bere iraultza bolibartarrien erreferentzia nausi izen salako. Beste alde batetik esan bidea, utzako Hugo Chávez dala eredue imperialismoari eta zapalkuntzari aurre egiteko orduan, eta orduan, herri txikien buru jabetza aldarrikatzeko, hor ikusten dugule erreferentzia garrantzitsu bat. Eta honez gain, esan nahi hau, Venezuela demokrazia eta gizon da emakume guztien giza eskubideak errespetatzeko Chávezek egindako lana, aintzat hartu bidala, eta hori da arrazoi bat gaur hau antolatzeko. Orduan bakarrik esan, honez gain, nahi dugule gaur Hugo Chávezi gure maitxasuna erakutzi eta Venezuelako herri guztiari bebai, une gatz honetan, euren Venezuelatar Errepublika Bolibartarra iraun eta zaintzen da belako. De tu querida presencia, comandante Che Guevara. Esan zuen, gaur, badugu aberri bat, gorde eta zaindu dezagun. 7 urte beranduago, Venezuelako Errepublika Bolibartarrak egoera politikoa eta ekonomiko komplikatu bizi du. Venezuelak kanpoko eta barruko haien bat eragile egoera desegonkortu nahi du. Venezuelako benetako presidentea legitimua den Nicolás Madurori irtera exigitzen. Venezuelako Errepublika Bolibartarra gobernuak eta Venezuelatar oposizioak MUD eta Mesa de la Unidad Democrática delakoa ordezkatuta, irabetetan elkarrizketa maila bat mantendu zuten. Bien artean, adosturiko aurreko ardioa lortu zutenean, kanpoko presioen indarra hartu zuten eta akordioa porrot egin zuen. Guaidoren eta boterean apurtu nahi duten bere taldekideen estrategia oso politikoa kaltegarria da eta bide oso arriskutsuak zabaltzen ditu. Víctor el Chino Varela Mora. Llamadme, solamente llamadme, cuando llegue el día de las canciones colectivas. Solamente llamadme cuando llegue el día en que tremolen las banderas rojas, las banderas negras. Solamente llamadme el día en que la risa y el pan sean plan de gobierno.